Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur apirilak 24, osteguna, bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Mireia Gabilondorekin egongo gara hizketan, aktore eta zuzendaria dena. Mireia Gabilondok badakizu plastikozko loreak ez direla inoiz bizi, ezta, izeneko obra ondu zuzendu eta antzezten du. Eta obra honekin Gaiarre antzokira 29an etorriko da, eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik, Aitziberrekin egongo gara, sortzen elkartetik datorrena. D ereduko eta pai programaren baitan dauden ikastetxeen familiak salatzen ari dira hezkuntza departamentuak ingelesezko orduak igoko dituztela. Eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1915ko apirilaren 24an, armeniarren aurkako genozidioa hasi zen Otomandar Inperioan. Lehenengo mundu gerra batean, gauez Istanbulgo 600 armeniar exekutatu zituztenean hasi zen dena. Hilabete gutxitan, inperioko armeniarren bieren desagerrarazi zituzten. 8 urtera, 1923 bitartean, 1,5 milioi inguru armeniar hil eta beste milioi bat inguru deportatu zituzten. Heriotzaren martxetan Siriako desertuetan barrena. Turkiak oraindik genozidioa ukatzen du. Urte batzuk geroago, 1916ko apirilaren 24an, Irlandako Errepublikaren independentzia aldarrikatu zuten 1500 kidek, Britainia handitik aparte. Irlandako independentista eta langile mugimenduko taldeek Dublineko hiriguneko hainbat eraikin okupatu eta errepublikako behin-behineko gobernua osatu zuten. Armada britainiarrak matxinoak errenditzera bultzatu eta buruzagiak fusilatu zituzten. Udaberriko altxamendua edo Easter Uprising hasi zen. Egun berean baina 1975ko apirilaren 24an, Espainiako poliziak Mikel Gardoki eta PMko kidea hil zuen Astigarragan segada batean. Propaganda garraiatzen ari zen 25 urteko andoaindarra, Juan Miguel Goiburu Goierriarekin batera. Ergobia auzoko taberna batean sartu zirenean, polizia frankistak irteera inguratu zuen eta posizioak hartuta atera zirenean tiro egin zieten. Goierri atxilotu eta torturatu zuten, eta biharamunean salbuespen egoera ezarri zuten Gipuzkoan eta Bizkaian, eta behin betiko desartikulatu asmoz. 100 pertsona atxilotuta ere ez zuten lortu. 1979an Donostiako udalak kale bat eman zion Gardokiri. Baina 2008an EAEko Auzitegi Gorenak izena aldatzeko agindu zuen. Eta bukatzeko 2013ko apirilaren 24an Bangladesen Rana plazako eraikina erori zenean 1127 langile hil eta 2500 zauritu ziren, ia denak emakume jostunak. Daka hiriburuan izan zen ezbeharra eta bezperan eraikinean pitzadurak aurkitu eta salatu bazituzten ere, nagusiek ez zuten neurririk hartu. Eraikinak ez egonkorrak ziren eta irteerak blokeatuta egon ohi ziren lapurretak saihestu asmoz. Hainbat marka ezagunentzat produzitzen zuten lantegiok, Inditex, El Corte Inglés, Mango, Alcampo, Primark, Walmart, Gap edo Benetton dira horietako batzuk. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Apirilaren 24an, osteguna Sanduzelaiko liburutegi publikoan arratsaldeko 7etan, irakurle txokoa Juantxo Urdiruz idazleak koordinatzen du. Hurrengo saioa apirilaren 24an izango da. El Montserrat Roigen Gerezidenbora liburuaz eztabaidatuko da.
Apirilaren 24an ere, baina Jus Larrotxa Zibiboxean goizeko 12an bazen behin ipuin kontaketa Bentura Ruizen eskutik. Sartu jaun Andreok, sartu eta ikusi. Historiorik zorraragarrienak zabaldu dira zuen aurrean zirku trebezien bitartez. Historioen zirkua iritsi baita hirira. Apirilaren 24an ere, azkenik Karrikiri elkartean, arratsaldeko 7:00 irakurketaren aldeko manifestua liburuaren aurkezpena izanen da. Parte hartzaileak Fernando Rey itzultzailea eta Usu Errazkin aurkezlea izanen dira. Irakurketa eta literatura ardatz dituen ekitaldi berezi honetan, irakurketaren aldeko manifestua izeneko liburua aurkeztuko da. Fernando Rey itzultzaileak eta Usu Errazkin aurkezleak testu honen edukia eta garrantzia aztertuko dituzte, irakurlezaletasunaren balioa aldarrikatuz. Euskarazko literaturaren aldeko jarrera partekatu eta eztabaida aberasgarri bat izateko aukera izango da. Apirilaren 26an, larunbata Sanduzelaiko Zibiboxean, arratsaldeko 6:30 Kuko, Truko eta Bollenweider pailazoak izanen dira. Kuko, Truko eta Bollenweider pailazo hirukoterik ospetsuenetako bat da. 800 emanaldi inguru eginak bai dituzte beren bihurrikirien bidez ikusleak gozarazteko. Emanaldi haunitz egin badituzte ere, Bollenweider ez da gauza Kuko eta Truku zuzentzeko, eta emanaldi bakoitza paregabea da. Esketx sorta zabala, zein baino zein dibertigarriago eta zoroago, ikusleek ere parte hartu beharko dutena. Bukatzeko apirilaren 27an, igandea, Olaia Intziarte eman abisu abestiarekin itzuliko da oholtzara. Beren bigarren lan luzeko aurrerapena izan da eta harekin batera bira txiki bat iragarri du. Arratsaldeko 8:00 zentralen, sarrerak 15 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Foru Gobernuak aurten 603 plazako lan eskaintza publikoa adostu du sindikatuekin. 315 administrazio nukleora bideratuko dira eta 288 osasun langileentzat. Bitartekoak 142 izatetik 116 izatera igaro dira 3 urtean. Betetzeko dauden 4.000 plaza administrazioko langileei eskainiko zaizkieleenik. Argazki nagusian, adin guztietako jende ugari dago Carlos Hirugarrena eta Orreaga etorbidearen arteko elkargunean dauden 20 estandei buruz galdezka. Honen berrian, iluntasunaren aurkako irakurketa. Liburuak ezinbesteko argi kolektibo bihurtzen dira, inoiz baino gehiago. Goiko aldean, hori koloreko zatian, San Pedro Basilikaren argazki bat dugu, jendez gainezka dagoena. Eta hurrengo audio, ilara luzeak San Pedro Basilikan aita santuari agur esateko. Eskuin aldean 3 albeste ditugu, goikoan Atarrabia eta Barainain lotzeko tranbia. Honen azpikoan Monkloak Euskara Europan ofiziala izateko konpromisoa berretsi du. Grisa kolorekoetan kirolen inguruko berriak ditugu. Alde batetik kapitainen azken lehia areto futbolean. Beste alde batetik Osasuna Sevilla amets egiteko aukera. Diario de Navarraren titular nagusian, iraupen luzeko langabezia 12.000 kaltetutik gorakoa da Nafarroan. Emakumeak gehiengoa langabezian urtebete baino gehiago daramatenen artean. Argazki nagusian, Frantzisko Aita Santuaren hilkutxa San Pedro Basilikaren barrura eramateko prozesio desfilea. Titularrean agurraren handitasuna. Milaka pertsona ilaran daude Aita Santuari agur esateko. Goiko albistean hurrengoa dio, Asironek Los Arcos kalea zuzendu eta mantendu du eta gobernuari egotzi dio akatsaren errua. Beheko bi berrietan, ezkerrekoan funtzionario berriak 2 urtez egongo dira beren lanpostuan eszedentzia hartu aurretik. Eskuinekoan liburuak kalera ateratzen da Nafarroan eta irakurle belaunaldi berriak erakartzen ditu. Gara egunkariko argazki nagusian Melwin Pantzar izendatu zuten partidako jokalaririk onena. Argazkiaren titular nagusian Bilbao Basket Europe Cupeko txapeldun.
Tesaloniako infernuan norgehiagoka epiko bat jokatuta historia egin dute beltzezko gizonek FIBA Europe Cup txapelketa irabazita. Ezkerreko aldean, goiko berrian, Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola aktoreen arabera, gugandik urrunen dauden pertsonaiek joko gehiago ematen dute. Behekoan, Alabesek oxigenoa hartu du erreal baten kontura. Eskuineko aldean lau albiste ditugu. Alde batetik Frantziako justiziak torturei buruz galdetu dio Iratxe Sorzabali. Beste alde batetik, Bengalekin eraso egin dute Aritz Otxandianoren etxea. Jarraian, Bruselak 500 milioi euroko isuna jarri dio apeli eta beste 200 milioi eurokoa metari beren praktikengatik. Azkenik, AEBek akordio bat proposatu du lurraldeen legapenarekin Ukrainiako ultimatum gisa. Berriaren titular nagusian hau agertzen da. Araban eta Nafarroan jaitsi egin zen etxe bizitzaren prezioa 2024an. Araban 2,9 egin zuen behera, 2023koarekin alderatuta, eta Nafarroan 1,2. Bizkaian ordea 3 igo zen eta Gipuzkoan 4,3. Argazki nagusian, Xabi Rabaseda Bilbo basketeko kapitaina Europako kopako garaikurra altxatzen atzo Tesaloniekan. Honen berrian kontinentean txapeldun. Euskal Herriko saskibaloi talde batek Europako titulu bat irabazi du, 29 urteren ondotik. Bilbo basketek FIFAren Europako kopa irabazi du. Goiko lerroburuan, Karma taldeak gaur egungo gizarte frenetikoa salatu du dirudienez diskoan rock doinuen bidez. Eskuineko berrian Zelenski prest agertu da Putinekin hitz egiteko su-eten bat ezarriz gero. Ezkerreko aldeko lau berrietan batetik feminismoak gatazketan dituen erronkak alertu dituzte Euskal Herriko, Mozambikeko eta Kolonbiako adituek. Bestetik emakumeek 36ko gerrarengatik pairatu zuten errepresioa aztertu dute dokumental batean. Jarraian, Europako batzordeak berriz zigortu ditu Apple eta Meta, praktika txarrak direla eta. Bukatzeko, Indiaren eta Pakistanen arteko tentsioa berpiztu da, Kashmirren atentatu bat izan delako. Euskal Herria irratiari dagokionez, titular nagusian, 603 lanpostuko lan eskaintza publikoa hitzartu du Nafarroako gobernuak. Administrazio publikoa eta Nafarroako osasun sistema indartzeko eskainiko dira lanpostuak. Exekutiboak LAF, AFAPNA eta UGT sindikatuekin hitzartu du deialdia. 315 lanpostu administrazio nuklearako izango dira eta 288 osasun langileentzat. Eskuineko berrietan, goikoan, anestesia, delirium tremens, zeamaiz, talko, zetak eta nasker atortxurrokeko iragarpen berrien artean. 24 talde berri iragarri ditu atortxurrok elkartasun jaialdiak. 73 talde iragarri dituzte dagoeneko eta guztira 100 talde izango dira jaialdiko 5 eszenatokietan. Behekoan, liburu delda erraldoia bihurtu zen atzo Carlos Hirugarren etorbidea. Iruñeko udalak Diego de Haro Nafarroako liburu denden elkartearekin lankidetzan apirilaren 23an asteazkena ospatu zuten liburuaren nazioarteko eguna, Carlos Hirugarrenaren eta Orreaga etorbidearen arteko ohiko azokarekin. Kaixo, lehen aipatugun bezala orain Mireia Gabilondorekin gaude. Kaixo, Mireia, zer moduz? Ondo, eta zuek? Oso ondo baita ere. Bueno, antzeslan bat aurkeztera zatoz, ezta? Apirilaren 29an, Gaiarre antzokian egingo dena. Eta, bueno, zein da antzerki hau? Barkatu? Zein da antzerki hau eta zertan datza kontatu guztu pixka bat? Bai, izenburua da, badakizu plastikoz koloreak ez direla inoiz bizi izan, ezta? Izenburu luzea, baina tira nahi nuen izenburuarekin baita ere ulertzea pikin bat zertaz arituko garen. Eta gertatu zitzaidan hasiera batean, esan nuenian izenburu hau izango zala, nola galdera dan,
erantzuna izan zala, bai, badakit, esan nionari, ez? Eta orduan, bai, polita iruditu zitzaidan eta hor geratu zen. Orduan, zer da, komedia tragiko bat dala, esatea gustatzen zait, batez ere, komedia puntu batekin hasten garelako, baina segituan tragedia bihurtzen da, ze gauza potolo eta zitzen egiten dugu. 4 personai dira, 3 aktore, baina 4 personai, haietako batek nortasun bikoitza daukalako, eta orduan, gaixotasun mentali buruz hitz egin nahi nuen, bakardadei buruz, gizaki harremani buruz, eta batez ere, Telmo Iruretarekin eta Itziber Garmendiarekin berriz lan egiteko gogoagatik pizten da proiektua. Eta, ondo iruditzen bazaizu, gero sartuko gara obran, eta lehenengo igual kontatu guzu pixkat zure ibilbideari buruz. Nerea konkretuki? Nik ja 40 urte dara mazkit profesio honetan, eta gauza asko egin ditut, hasieran aktore bezala hasi nintzen, gero pixkanaka zuzentzen hasi nintzen, gero idazten, antzerkitik telebistara ere pasatu dinean, zinemara ere bai, eta orduan, nola, pixkatxo bat gauza desberdin asko egin ditu dela, eta denetan, barrura begiratzea gustatzen zaitea zeri buruz hitz egin nahi dudan, edo nola kontatu nahi ditudan, sentitzen dituten hainbeste gai. Eta zer nolako ikasketak jaso dituzu mundu honetan lan egin ahal izateko? Ni hasiera batean egon nintzen Donostian orduan bazeon, orain dela 40 urte, esan nahi dut, bazeon antzerki eskola bat, antzerki izenekoa, eta han egon nintzen 4 urtetan, eta gero jarraian tantakatik deitu ziaten, tantaka teatrotik, eta han sartu nintzen sustituzio bat egitera, eta nire ibilbidea eta nire ikasketak tantakan izan dira. Esan nahi dute azkenean partaide izatea erabaki nuen, eta nik esaten dute, asko erakutsi diala, nik neuk produktora bat izatea, eta erabakitzea zer egin nahi nuen. Eta kamara baten aurrean ere antzezle moduan egon zara, aktore moduan? Bai, noski, bai. Telebistan orduan serie asko iten ziren, eta horietako serie askotan egon nintzen aktore moduan, Jaun ta Jabe, adibidez, gero Martin ere egin duen, eta gero hasi nintzen idazten, eta gero zuzentzen. Baina gero Mugaldekoak ere egin duen, pelikula izateaz aparte, telebistarako 13 kapitulo izan ziren, horren aurre, naiz eta lehenengo pelikula bat izan, gero telebistarako 4 kapitulo egin genituela, eta, hainbat telesailetan aktore bezala aritu naiz lanean. Eta gero zineman ere bai, eta zineman baita ere Soinu Jolearen semean egon nintzen aktore moduan, adibidez. Gero zuzendu nituen Amaren eskuak, Fernando Bernuesekin Kutxia Zubida Isabel, esan dudan bezala. Eta gero Erlauntza baita ere, pelikula baita ere ni zuzendari lanetan aritu nintzen. Beraz, urte asko dira, profesio honetan eta gauza asko egin ditugu. Eta zuzendari moduan zer moduz, nola eman zenuen pausoa? Zuzendari izatera? Naturalki esango. Bai, lehenengo zuzendari laguntzaile bezala antzerkian. Eta, konturatu nintzen gustoko nuela, disfrutatu egiten nuela, eta baita ere oso lan polita dela zerbait zuzentzea. Aktore lanetan aritzea asko gustatzen baina zuzendari lanetan ere bai, ze azkenean, beste osotasun batean hasieratik bukaerara kontatu nahi dezun
gogoan eduki behar duzu eta bide hortan jarraitu. Eta hori ere asko gustatzen zait, aktoreak zuzentzen ere asko disfrutatzen dut, eta horrela izan zen, naturalki esaten nahiko nuke, eta gaur egun, batatik bestera pasatzen naiz, baita ere, segun eta ze proiektutan, nun kokatzen naizen. Eta zer nahiago duzu eta zergatik? Biak ditut gustoko, esan nahi dute, nola ez daukan bata aukeratu beharrik, biak egiten jarraitzen dut, eta lan desberdinak direlako, aktore lanetan, zure personaiari buruz bakarrik kontu eduki behar duzu, eta besteekin harremanetan, noski, baina, zure personaia nola garatu, eta nola egin, eta nola gorpuztu, hori da garrantzitsuena, eta hori da egin behar dana. Eta esan dudan bezala, zuzendari lanetan, aritzen naizenean, aritzen garenean, osotasun bat eduki behar dugu kontuan. Orduan, biak ditut gustoko, eta seguruenik biak egiten jarraituko dut. Eta, esan dugun bezala, 29an Gaiarrera zatoz, ezta, obrarekin, eta, zer kontatzen du obrak, kontatu iguzu pixka bat, eta zergatik aukeratu zu gai hau? Esan beharra daukat, kasu honetan nik idatzi dudala tekstua, eta hilabete eta erdian egon garela Madrideko Zentro Dramatiko Nazionalean, hango areto batean, Princesa izeneko aretoan, eta han aritu ginen saiatzen, eta hilabete eta erdian han aritu ginen gaztelerazko bertsioa egiten. Orduan beste aktore bat zegoen. Lehen esan dizuan bezala, 3 aktore daude, personaiak naiz eta 4 izan, eta nahi baldin badezu pixkatxo bat hitz egingo dizut personaiei buruz. Hasteko Telmo Iruretak egiten du Jose Manuelen rola. Jose Manuel da psikologo bat, oso psikologo ona, garun paralisia duen psikologo bat, eta momentu honetan adimen artifizial batekin harremana duen psikologo bat. Gero daukagu Lucia izeneko emakume bat, momentu honetan paralisi emozional batek jota, depresio bategatik, bere barrutik beste persona bat ateratzen zaiona, nortasun bikoitza daukalako, eta personai hori Joldi da, landarek zaintzen dituen emakume bat, eta Jose Manuelen etxera iristen da bere landareak zaintzera. Paralisi intelektuala duen emakume bat dugu, Joldi. Eta gero beste personai, 4. personaia izango litzateke Martina izenekoa, psikiatra bat da, Jose Manuelek berarekin egiten du transferentzia izeneko lana edo terapia moduko bat, eta momentu honetan baita ere berri oso txar bat jasotzen duelako, eta beste hainbat gauzangatik oso momentu txarrian dagoen emakume bat. Gero jakingo dugu beraien artean ezagutzen duguna edo hasieran dakiguna baino harreman handiagoa dagoela, baina nola oso tekstu korapiltsua dan eta enredoz beterikoa, ez zait gehiago gustatzen gehiago kontatzea. Nahiago dudalako pixkat ikuslei ustea momentuan jakitzen diren gauza horiek eta gehiagiz kontatzeagatik. Igual, sartuko gara gehiago prozesuan, ze, gai oso garrantzitsua da, baina ere konplexua, ez? Nola dokumentatu zara gaixotasun bakoitzean, zakit pizkat prozesu hori nola egin duzu? Noski asko irakurri dut, eta baita ere asko, nire barrura begiratu dut, baita ere, esan nahi dut, ze kontatu nahi duen eta nola kontatu nahi duen batez ere, ez? Eta esan dizuan bezala, Itziberrekin eta Itziber Garmendiarekin eta Telmo Iruretarekin lan egiteko gogoa piztu zitzaidan hau, garbi neukan personaiak zeintzuk izango ziren,
Eta egia da, igual gehien landu behar izan dudana, izan dela nortasun bikoitzaren asuntua. Eta orduan, gaiari buruz asko irakurri dut, psikologo lagun batekin sesio batzuk egin ditut, baita ere gaia jorratzeko. Eta azkenean, hori dana jakin dudanean, pixkatxo bat, aske sentitu nahi nuen, nik nahi nuena kontatzeko eta nik nahi nuen moduan. Orduan batez ere lan garrantzitsuena edo potoloena izan da obraren estruktura markatzea. Esan dizuan bezala nola kontatu nahi nuen modu, korapiltsuan, esan nahi dute, personaiak ez dira hasieran kontatzen duguna edo ematen duena, baizik eta gero bakoitzak bere atzetik beste gezurren bat daukalako. Eta orduan hori izan zen zailena, baina egia esan nahiko erraz atera zitzaidan zer kontatu nahi nuen eta nola kontatu nahi nuen. Beraz, pozik gatu nintzen. Eta Telmo eta Itziberrekin zer moduz izan da elkarlana? Oso ona. Aurretik ere lan asko egin ditugu elkarrekin, eta orduan, lan egiteko oso modu polita edo naturala, edo elkarrel oso ondo ulertzen garela, esan nahi dut. Eta orduan oso pozik, oso gustora, azkenean zuzendari batentzat ez dago gauza politagoarik lan egiten dezun aktore horiekin edo jende horiekin zugan konfiantza eukitzea eta eskatzen dezun guztia ematea, eta kasu honetan horrela izan da, eta orduan oso kontentu egia esateko. Azkenengo etapa hauetan, honetan, esan nahi dute Martinaren personaia, Madriden egon garenean Karmele Aranburuk egin du, eta orain nik egiten dut, baita ere personaiaren rola, aktore moduan esan nahi dut, Karmeleri beste lan bat atera zaiolako, eta azken finean ni neunago baita ere repartuan, orduan azkenean eta barru-barrutik egiten dute hasieran proposatutako tekstu hau. Eta nola da zure burua zuzentzearena? Oso exigentea zara zure buruarekin? Kasu honetan esan dizudan bezala, lehenengo beste aktore batekin egin duen lana, ensaioak beste aktore batekin egin nituen, eta orduan lan hori egin da neukan ez nerekin, baizik eta beste persona batekin, beste aktore batekin. Orduan, azken finean izan da, ni neu rol hortan sartzea, baina, lana egin da zeon, eta naiz eta bakoitzaren arima jartzen dugun, egiten dugun hortan, erraz izan da. Eta azken finean, nola nik neure buruarekin lan hitz egin behar dudan, saiatu naiz hortan ondo ulertzen neure buruarekin. Eta zein da ikusleari helarazi nahi diozun mezua obra honekin? Mezu asko daudela esango nahiko nuke, eta bat esateagatik bizitzan naiz eta momentu oso zailak bizi edo ematen duela ez dagoela irten biderik eta irteerarik edo lur jota gaudela, esan nahiko nuke beti ere ateak zabaldu leizkela eta jarraitzeko hortan ze bizitza polita dela eta aurrera egin behar dugula. Holako zerbait izango litzateke. Eta obrarekin hainbat tokitan egon zarete, ezta? Bai. Esan dizudan bezala, lehenengo Madriden egon ginen denbora luzian, eta gero Euskal Herrira etorri garenean euskerako bertsioa prestatu dugu, estrenoa Beasainen izan zen urtarrilan, oker ez baldin banabil edo otsailean, eta geroztik Donostiko antzerki ferian, deferian egon ginen, eta orduan hor programatzaile asko ikusi gintuzten, eta orduan orain zai emanaldi gehiago ateratzen diren, baina oraingoz baditugu,
hiriburuetan Bilbon egon ginen, ondala hilabete bat, orain Iruñan gaude, Gasteizen egongo gara datorren hilaean, Donostian beste astebete baita ere, eta gero, badozkagu emanaldiak eta ea gehiago ateratzen diren. Beraz, pozik, oain bi bersioetan daukagu lana. Eta momentu zer moduz doa harrera, jendearen feedbacka nolakoa da? Oso ona, egia esaten baldin badizut, oso ona, jendea, sorpresa hartzen du, gauza askorekin gaiak nola jorratuta dauzkagun, eta oso personai bereziak dauzkagulako, Aitziberrek adibidez oso lan polita egiten du, ze bi personai oso desberdin egin behar ditu, eta beraien arteko harremana, baita ere zaila da, eta kriston lana egin du aktore moduan, eta oso ondo dago, eta nik uste dute publikoarentzako sorpresa handia dela Aitziberren lana ikustea adibidez, eta oso pozik, gustora gaude. Beraz, aberse gertatzen da Iruñan, betire oso publiko ona aurkitzen dugulako eta oso plaza polita da, guretzat. Eta gero, obra itzultzearena, nolakoa izan da, zaila izan da? Ez, esan behar dut, idazten nahi nintzen enean, bi hizkuntzak erabili nituela, eta estena batzuk euskeraz egiten ditun, beste batzuk gazteleraz, horrela ateratzen zitzaidalako, eta nik uste dut personaiak ere, segun eta ze hizkuntza erabiltzen dan, modu batekoak direa, edo beste modu batekoak, eta orduan, bietan sortuak dira, eta naiz eta gero gaztelerazko bertsioari lehentasuna eman behar izan nion, lehenengo Madriden egin gendulako, baina behin eukita, gero nahiko erraza izan da itzulera euskerara, eta gero aktoreak baita ere elebiduna gara, bi hizkuntzatan oso modu naturalean egiten dugu. Aitziberrek bere hizkuntza normalagoa da euskeraz, eta oso lan polita egin du euskerako bertsioan, adibidez, ika erabiltzen duelako, itanoa, zuka, oso aberatsa dala esango nuke euskerako bertsioa, bai. Eta Iruñeko emanaldia zer da espero duzuena? Jendeak ondo pasatzea, noski, hori da lehenengo gustatzen zaiguna, gero jendea hurbiltzea, gu ikustea, ze azken finean gauzari politena da areto bate beteta ikustea, eta kontenta ateratzea, pozik ateratzea, noski. Eta gero nora zoazte? Esan dizuan bezala, hurrengo emanaldiak Iruñan dauzkagu, gero behiratu beharko nuke, baina Lekeitio ere uste badaukagula, gero Donostia, eta gero estatu mailan ere 4-5 bat edo 6 badauzkagu, oseak badaukagu ibilbidea. Eta ja bukatzeko etorkizuneko proiektuak dituzu buruan? Bai, datorren urteko urtarrilean estrenatuko dugu Tantakako hurrengo ikuskizuna, desobedientzia zibilari buruzko ikuskizun bat izango dana, eta datorren uztailean ensaiotan hasiko garela, eta beti dauzkagu proiektu desente buruan, badakizu betire pare bat urte aurretik joan behar dugulako, hurrengo gauza zein izango dan, eta buruan jartzen dugun, eta beti daukagu gure buruan hurrengo ikuskizunak, oseak, bai, hor gabiltz. Mireia, orain bai bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait gehitu? Ondo da, mila esker, elkarrizketa honegatik, eta jendea, hurbiltzen den jendeari, ondo pasa dezala. Mireia, zuri eskerrak eman, gurekin konektatzeko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den emanaldia. Mila esker, besarkada handi bat. Berdin, agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain.
Gaur, osteguna, giroa argituz joango da. Goizean zerua lainotuta egongo da, behe hodeiekin, eta Kantauri isurialdean han-hemenka zirimiria egingo du. Eguerditik aurrera, ordea, giroa lehortu eta hodeitza arinduz joango da. Ostarte zabalak irekiko dira Kantauri isurialdean, eta hegoaldean oskarbi geldituko da. Temperatura maksimoak 15-20 gradu artekoak izango dira. Iparraldeko haizea nagusituko da eta goizean ipar-mendebaldekoa eta arratsaldean ipar-ekialdekoa. Ostiralean tenperaturak gora egingo du. Goizean eguzkitsu egongo da eta arratsaldean giroa ezegonkortu egingo da. Temperatura maksimoak 20-25 gradu artekoak izango dira eta hegoaldeko hainbat lekutan zertxobait altuagoak izan daitezke. Goizean goiz bere lainoa izango dugu barnealdeko hainbat bailaretan eta lanbroa itsasertzean, baina goizaldean zehar eguzkiak xurgatu egingo ditu eta oskarbi geldituko da. Iluntzerako, ordea, giroa ezegonkortu eta hodeigune trinkoak ugarituz joango dira. Zaparradak botako ditu eta baliteke zenbait lekuetan mardulak izatea eta trumoiak jotzea, batez ere hegoaldean eta mendebaldean. Arratsaldean haizea ipar-ekialdetik ipar-mendebaldera aldatuko da eta zeharkatu egingo da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Aitziberrekin gaude, sortzen elkartetik datorrena. Kaixo, Aitziber, zer moduz? Opa. Bueno, hainbat herrietako D-ereduko eta pai ereduko gurasoek kaleratera dira salatzeko ingeleseko orduak gehituko dituela hezkuntza departamentuak, ezta? Eta zertan datza pai lege hau? 2011-12 ikasturtean martxan jarri zen pai programa hau, eta orain atera du foru agindu bat, 57.024 zenbakia duena, eta ikastetxeei eskatzen die ingelerako gutxieneko ordu horiek gehitzea. Eta gainera gehitzea hainbat ikasgai konkretuetan. Eta nolakoa izan da pai programa hau ezarri zenetik, nolakoa izan da bilakaera? Egia esan ez dago datu zehatzik. Famili askok eta askok D ereduan matrikulatu dituzte beraien seme-alabak, eta gero aurkitu dira D eredu hutsa izan partez pai programa duen D eredua dela, ez? Eta, ingelerako ordu gehiago sartzen dituzte, baina ez dugu datu zehatzik zenbat hobetzen den ingelerako ikasgaian edo jakintzan, ez? Horrez dago inolako daturik. Eta ereduan matrikulatzerakoan ez dago zertan pai programaren baitan egon behar, ez? Badaude ikastetxeak D eredu hutsa dutenak, eta beste ikastetxe batzuk 2012tik aurrera D eredua sortu zirenak, ja guztiak sortu dira D eredu pai programarekin. Ez dago saiesterik hori. Beharrezkoa da pai programa horren baitan sortzea, ez? Bere garaian badira adibideak borrokatu zutenak, uharteko kasua bezala, D eredu hutsa nahi zutenak, eta badaude D eredu hutsak, baina gehiengoak badira D pai. Eta zer suposatzen du pai eredu honen baitan egoteak? Lehen ematen ziren 6 saio lehen hezkuntzan ingeleraz, eta orain pasatu beharko dira 7, eta DBH-en 6tik 8. Orduan, horrek, eta gainera, ordu kopuru hori gehituz gain, egiten dutena da zehaztu ze ikasgaietan eman beharko duen ingelera. Orduan, zientzietan, gizarten, historian, nahiko berezko ikasgaietan sartzen dute ingelera, ez? Orduan, hor bada kontraesan bat. Hau da, norberaren hizkuntzan badira hitz tekniko eta zailtasunak
batzuetan ikasgai horiek barneratzeko, eta ingeleraz baldin badira, areta gehiago, ez. Eta zeintzuk dira pixkat zuen arrazoiak honen aurka egiteko? Lehen eta behin, zientzietako ikasgaietan kalitatea, ez, jaitsiko dela, ingeleraz eginezkero. Ikasleek ez dutelako ingeles mailarik gaitasun horiek barneratzeko. Eta gero, ez dela ikastetxe bakoitzak erabakiko du, ze ikasgaietan sartuko den ingelera. Orduan, ez dakigu benetan ze berme edo ze babes zientifiko duen horrek, ez du inolako zentzurik. Eta bai du, guretzako badu oinarri sendo bat, ez? Euskerazko ordu kopurua jaisten dira eta euskararekiko beste eraso bat gehiago bezala jasotzen dugu. Eta horretaz gain, ikastetxe batzuk badituzte beraien proiektu propioak, eta horiek kilikolo guzten ditu, bai. Eta gainera, irakasleen plantillak ere, egonkortasun minimo hori dutenak, baita ere kilikolo gelditzen dira, orduan. Oinarria gelditzen da pixka bat, babesgabe esango genuke, ez? Horretaz gain, LH-en gelditzen dira tutorea edo erreferentziazko irakaslearen ordu gutxiagorekin, hainbat, ingelerako tutorea dutenak bai edukiko dute, baina beste ikasgai batzuetako tutoreak dituztenak ordu gutxiago izango dituzte tutorearekin, bere referentzizko irakaslearekin. Eta horrek ere ikaslei badu eragina. Eta irakasleengan ze eragina izango du? Irakasleengan, lehen esan dugun harira, ez? Badira hainbat ikastetxe beraien proiektu propioa dutenak, eta proiektu horiek ez daude oinarritua ingelerako hainbeste ordu edo hainbeste ikasgai horien hainbesteko ordu kopuruan. Beraz, eragin negatiboa izango du bai. Eta, esan dugu familiak hau salatzen ari direla, nola jaso dute berria eta nola jaso dute ere ikasleek? Berez hau, inposatutako dekretu bat da, inongo kontsentsurik gabe erabaki dena. Hezkuntza komunitateari inongo kontsultarik eta ezer egin gabe jarri dena, eta lehen esan dudan bezala, inolako babes zientifikorik edo oinarri zientifikorik ez duena, ez da ere ez, orduan gelditzen da pixka bat airean zergatia, nahiz eta guk euskaltzaleok nahiko garbi izan zein den egia da hezkuntza departamentutik esaten dutela D eta G eredua bateratzen edo berdintzen dituela, ez? Baina badakigu guk ze garrantzia duen euskeraz murgiltzea eta euskerazko lansaioak izatea, ez? D ereduan horregatik matrikulatzen ditugu gure seme-alabak eta beraz badugu garbi zer den datorkiguna. Osea, G eredua da inglesa hutsa duen eredua edo? Ez, G da gaztelera hutsean ematen den eredua eta gaztelera hutsean G pai baldin bada ingelerako ordu kopuru batzuk zituen. Baina euskerazko D ereduak egiten duena da momentu honetan gaztelera hutsean egiten den ordu kopuru berdina, osea, ordu kopuruak berdintzea, esango genuke. Baina ez du kontutan hartzen hori euskera maila duin bat lortzeko ze ondorio dituen, ez? Osea, zenbat eta euskerazko klase gutxiago izan eta isian eta etxean eta inguru, osea, azkenean bizigaren eredu honetan euskeraz murgiltzeak duen garrantzia kinkalarrian uzten du honek. Osea, uste duzu hezkuntza departamentuak erabaki hau hartu duela, ez dakit, euskararen kaltetan edo... Hori da gure irakurketa, hori ez du sekula horrela esango, baina guk badakigu ondorioa hori izango dela, ez? Euskerazko klase gutxiago baldin badituzte, bai, eta gainera oinarria da hori, ez? Osea, ingeleraz
ikasteak, bai zientziak, bai natura, bai biologia, geografia, historia. Esan nahi dut, ikasgai horiek badituzte ja hainbat konnotazio, ez? Orduan ingeleraz aritzea ikasgai horietan badu, osea, ikasketa maila ere, barneratze maila gutxituko da. Ez dute berdin ikasiko. Osea, hezkuntza kalitatean ere eragina izango duela uste Bai, duzue. ziur. Eta zergatik uste duzue hezkuntza departamentuak, ez dakit ingelesari hainbeste garrantzia ematen diola? Ba, egia esan ez dakigu. Egia da Madrideko komunitatean lehenengo pausoak edo eman zirela estatu mailan, baina Madriden ja orain dela urte batzuk paitik atera ziren hainbat ikastetxe, osea ikusi zuten ez zuela inongo onurarik, eta gure oinarria edo gure borroka ere izan da hori, ez? Horretarako badugu Castejoneko ikastetxeak egin zuen apustua eredu bezala, eta bitartean, ez, dekretu hau argitaratu bidean, Gares eta Elizondoko ikastetxeek ere bideratu dute paitik ateratzeko aukera, eta egia da kontseilariak arro esaten duela, ez? Azkenean ikaskomunitate batek nahi baldin badu paitik atera, baduela bidea. Baina egia da letra txikia irakurri ezkero ez dela paitik ateratzea ez da bapateko zerbait, baizik eta da HH-en, lehenengo HH matrikulatzen diren aurroiek sartzen dira eta zikloka juten da desuestatzen pai eredua, orduan da oso progresiboa eta oso aldaketa geldoa, ez, esango genuke. Osea, helburua orain igual ez da pai eredutik ateratzea, baizik eta igual ez igotzea ingeleseko orduak. Bueno, momentu honetan, familiek eskatzen dutena da pixka bat foru dekretu hori uzteko behin-behinean, osea ez inposatzeko irailean, eta bai ari dira ikaskomunitate bakoitzak bere pausotxoak ematen, ez? Horrek dagozkion ibilbide eta prozesuekin, ez? Badaude ikastetxe edo ikaskomunitate batzuk ja beraien bilera informatiboak eta txostenak eta bideratu dituztenak, ikastetxeak proiektua zirriborratzen ari direnak hezkuntza apartamentuan aurkezteko, eta beste batzuk hastapenetan, ez? Hasieran daudenak, orduan ikaskomunitate bakoitzak erabakiko du zer pauso eman eta zer erabakitzen duen. Eta gero ere, Estaila sindikatuak juridikoki salatu zuen, ezta, pai eredua, eta gero ere ez dakit polemika bizkat sortu zen horren inguruan. Bai, hor dago, berak bi eskaera bideratu zituen, eta baina, ni dakidan arte behintzat ez da erantzunik izan. Eta bitartean, hainbat mobilizazio egin dituzte familiek, zer bai, funtzioan dira? Ikaskomunitate bakoitzak egin du bere agerraldia, ez? Bere ikastetxean, ero bere herrian, Sarrigurenek, Tafaiak, Noaine, Guztitxurik, Garesek, Erriberrik, hainbat herri eta auzoek egin dute ja beraien agerraldia, eta hori ere da pauso bat, ez? Eta egin zutena da guztiak batu, eta plataforma gisa edo elkarte, osea guztiak batuta parlamentu aurrean egin zuten agerraldia. Eta hezkuntza departamentuak erantzun du? Ez, esango genuke hezkuntza departamentuaren erantzuna jasotzea oso zaila dela eta normalean ez duela erantzuten, baina kasu honetan bai da egia, bai bigarren hezkuntzatik, lehen hezkuntzatik, familien aldetik, hainbat fronte daudela hor irekita eta familiek ere batu dituztela beraien sinadurak eta 200 sinaduratik gora aurkeztu direla ja bi ikaskomunitatetik, orduan besteak ondoren etorriko dira, baina bai hezkuntzak ikusiko du familien eta ikaskomunitate horien presioa hor izango du, bai. Zeinak eta bilketa bat martxan jarri duzu, ezta? Hori da. Eta, ez dakit noiz arte egongo den...
Printzipioz lehen esan dudan bezala, herri eta auzo bakoitza doa bere ritmora, bere beharretara, eta guk bai ireki hauzten dugula, ez, gure ikaskomunitatea batuko da maiatzaren 18an, eta horre ere, sinadura bilketa hau gizarte osora zabaldua geldituko dela baita ere. Bai. Eta gero honekin zer egingo da? Hezkuntza departamentura aurkeztuko da, eta ikusiko dugu ze pauso emango diren ondoren. Eta etorkizuna nola ikusten duzue? Oso zaila da esatea, baina esteilase juridikoki egin dituen helegite horiek beste presio bat izango du, ez? Esan nahi dut, guretzako garrantzitsuena da momentu honetan ikaskomunitate osoa doala bide berdinean, ez? Ez dela famili talde bat edo irakasle talde bat, baizik eta ikaskomunitate osoak batzen duen behar badela, orduan, espero dugu fruitua jasotzea. Eta ikaskomunitate moduan ere borrokan jarraituko duzue? Bai, batuak daude plataforma batean, eta ikusiko dira urrungo pausoak zeintzuk izango diren. Eta ja bukatzeko ezakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Baditugula ereduak, Castejon goaz gain, ez, Madrideko komunitatea estatu mailan, eta ez garela euskaldunak bakarrik ingeleraren erabilera edo ikasgaia beste ikasgai batzuetara zabaltzeko aukera horren zalantza planteatzen dugunak, baizik eta Madriden bertan gaztelania eta ingelera zuten, eta horre sortu zela, ez? Esan nahi, baditugula aurrekari garrantzitsuak. Primeran, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta egoeraen ondo azaltzeagatik, eta ea zer moduz bukatzen duen kontua. Ikusiko dugu. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Zuri, mila esker agur. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur, bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.